Gobernu foralaren aurrekontuen proposamena ezagutu berri dugu. Lehen balorazioan iruditzen zaigu motz geratzen dela Araba gaur egun dituen beharrei erantzuteko. Azken astetan ez dugu ikusi borondate realik adostasun zabala izateko, eta uste dugu ezohiko egoera batean eta ezohiko aurrekontuak behar direla. Guk buru proposamenean 4 ardatz indartu beharko lirateke. Lehena da zerbitzu sozialak indartzea, bigarrena sektore kaltetuak lagundu eta enpleguari eutsi behar zaio, eta hirugarren ere bait beharrezkoa den trantsizio industriala eta energetikoaren alde pausak eman behar dira. Honekin batera, toki erakundeen autonomia ere indartu behar da. Hortarako gure ustez, funtsa garrantzitsu bat behar da, 50 milioi ingurukoa, eta hori sorpetze eta remanentearen aukerak baliatuz batetik, eta bestetik sarrerak ere handituz COVID tasa hor dago gure proposamena. Gobernu foralaren proposamenean ardatz hauek aipatzen dira, baina gero zehazten diren baliabideak eta neurriak gure ustez ez dira inola ere nahikoak lurraldeak momentu honetan dituen erronkei erantzuteko.